Gurasoen beldurra handiena izaten da taldeak nahasten ditugunean lagun minarekin bere seme-alaba ez egotea. Batzutan egoten naiz gela batzuekin, beste batzuekin eta nire lagunak dira eta ondo pasatze dut. Kontuan izan behar dute ere, nahasketa horiek egiten ditugunean, ikaslei aukera berri bat ematen diegula, rol berri bat izateko eta lagun talde berri batera zabaltzeko. Nire ustez beste jendeekin nahastea beti aukera positiboa dela. Bai handiagoekin edo bai txikiagoekin eskolan denbora pasatzen dutenez, harreman hori estutu egiten da. Nire kasuan mantentze ditut lagunak, baina ere lagun berriakin ditut. Eskolaz kanpo egiten dituzten jardueretan ere, laguntasun hori aberastu egiten du. Ni joaten naiz futbolera, judora eta londonera. Segapekokin oso gustora nago. Karatetan goatzen naiz, orain dela 4 urte edo, astebururo jote ginen bazkaltzea partioa eta gero, bete gatzi ginen beste ekipon partiok ikusteko, eta gero baita lagunekin ditut eta baita kalenta gehatzen naiz behekin. Eta erraztasuna ematen die gainerako ikastetxeko ikaslekin erlazionatzeko. Eskolan egoten naiz batzuekin eta gero kalean egoten naiz egapekokin, baina eskolako batzuk nirekin ere egapekokin egoten dira eta ondo pasatze dugu. Lagun berrik dituzu eta gero baita berdinekin jarraitu ezakezu. Osea, ez da klase zaldatu eta ja ez dituzula berrez ikusiko. Jarraituko zu berdinekin eta berrik bai ingo dituzu, beraz, nezako beti positiboa da. DBH-era salto egiten dutenean, inguruko herrietatik, Hernanitik, Andoainetik edo Lasartetik ere ikasle berriak etortzen dira. Lagun berriakin ditun, Hernanikoak, eta ere unetako beste ikastetxeetatik. Etorkizunean ikusten ditugu ikasleak lagun taldea aldatu dutela edo lagun taldea zabaldu egin dutela. Hemen DBH-ko gehien bat, hiltzen naiz, baita Hernaniko batzuk eskubaloia eta indaula eta betikoak. Nire bizitza osoan ezagutu ditudanak, gero hemen DBH egin ditudanak, eta orain unibertsitatek hau. Eta pausu hori erraztasunez egiten dute. Ja ohitu direlako txikitatik,